Ongi etorri, txerrendulariak.comera berriro ere martxan gaude elkarrizketekin. Atzo, ja txerrendulariak web saioa berriro ere martxan jarri genuen, eta gaur berriro ere gure elkarrizketak martxan jarriko ditugu. Eta horretarako, eta nola ez, larun batean Espainiako buelta hasi behar danez, ba, bertan egongo den protagonistetako bat ekarri dugu elkarrizketatzera. Ura, Xabier Miguel Azparren da, Euskadiko txerrendularia, bere lehenengo itzuli handiaren zain dagoena, eta hori baino lehen, berarekin hitz egin nahi dugu, behin ja Burgosen dagoela, buelta hasi baino lehen. Beraz, buelta zuretzat ondo merezitako sari izango da, lehenengo urtean gauzak hain ondo egonda, taldeak erabaki du, ba, sari hau ematea eta bueltan egoteko aukera emango dizula. Bai, esan, baita sorpresak izan zen ez. Bueltako zortzikoan egotea, hasierako ideia edo helburua etorkizuneko itzulian egotea zen. Baina, bueno, seiko horretan azkenean kanpoan egotu nintzen. Eta ba, pixkat berriro planteatu genuen egutegia eta azkenean ba, pixkat forma puntua ikusita eta nahiko azkarni joan azkeneko lasterketetan, ba, konfiantza puntu hori eman didate eta hori, ba, hemen txena. No? Paradogikoa dirudi, berez Avenirren egon behar zinen, ostiral honetan hasiko dana ere, baina azkenean bueltan egon gozara, lasterketa handiagoa eta garrantzitsuagoa dela. Non txenterratu zinen, bueltan egoteko aukera izango zenula? Bueno, ba, hain dela hiru bat aste, komentatu zideten aukera bat zegoela zortziko horretan egotea, ba, amarreko preselekzio horretan nengola, baina zehazki eta ziur hemen txegongo nintzala, ba, indera lau bostegun esan zidaten. Justo ekipoak publiko egin, baina egun bat lehenago zio, hor arte bai nigela aukera zegoela ez, zeulia gorritzeko, baina hori, ziur, indera lau bostegun jakin nuen. Guazen azken aste hauek errepasatzera, lehenengo World Tour lasterketan, osteko klasikoan izan zenuela esan dugu, bertan etxeko lasterketa seguru oso berezia izango zela zuretzat, zer moduz joan zen? Bueno, ba, bai, debuta hortxe ginuen, egia esan oso gogotxoetan nintzen, agian gogotxo egi, ba, gehiago hasieran bihotzera egin korretu nun buruarekin eta hankekin baino, iesaldi hartzeko, iesaldi egite asko gozatu zen, eta indar desente hor txilten dituen, eta, bueno, ba, gero egun guztia oso azkar funginan, iesaldi egite ez ziderako tarte haundi egia utzi nahi, eta azkenean gero jaizkibelan geratu nintzen, erlaitzen, ba, anun guztian anun ariketan enbora gutxin usteko, baina gero bulebarrera, ba, mozketa zegoena baino pixka erantzun egin zen, eta azken egin zen duen klasika bukatu ez, baina, bueno, horrek horrean oso pozik, maia nahiko nahi manuelako lasterketa ziren, eta nik uste eta baita taldeari, ba, lasterketa zegoen nire maniola, ba, bueltara etortzeko ez. Horrelako lasterketa mota baten, ba, ondo mugitu nintzelako. Klasikoa eta gero ere Norvegi aldean ikusi zaitugu, Europa ipar aldean ikusi zaitugu, Arctic Race lasterketan, bertan bai ondo ikusi zaitugula, joslari ez aldietan lasterketan mugitzen beno, bertan bai zure doai onak erakutsi dituzula. Bai, esan, ba, lehenengo gunean pixka gostatu zitzaidan ez, bidaia eta guztia eta ero, ba, ez gintzen oso ongi aurkitu, eta ja, generalera begira ba denbora dezente galdu nun, así que ja etapa baten bila jutearen ideiarekin korritzen hasi nintzen. Eta hori, hirugarren egunean oso gertu ginen, bi hiru kilometro faltan harrapatu gintuzten, eta azken egunean ba, sotorentzat lasterketa gogorra eramaten saiatu ginen, Peiok kriston lan egin zuen lehenengo 130 kilometrotan, eta azkeneko 30 kilometro ditan banei ditu bat zitzean, ez? Lasterketa azterra eramatea, gogorra eramatea, eta egia esan oso ondo aurkitu nintzen pelotu ditik antiraga. Azkenean zorte txaloki genuen, soto lurrera juzarako, itzuli baten faltan. Eta bizi eta emateko aukera izan nuen, baina, bueno, izin izan zuen
tarte hori itxi, ba, oso zirkuito azkarra zerako, oso teknikoa, eta ba, denbora pixka galduta tarte handi ere gizietarako. Baina, bueno, orokorrean oso itzuri baita burtu denun, pena hori. Azkenean orokorreko emaitzeri ez lortu izana, ba, eroriko baten gati, ez. Zuk ez ezik, taldeak ere partaidetza hona burutu du Arti Reyesen, Antonio Jesus Sotorekin, ba, postu honan urtuta hainbat etapetan, baina beti ere Euskal Telik hartazen zaiona irabaztea beti zai esaten dela eta gaur egun are gehiago. Bai, bai, aurten nahi esan, ba, ez daude ez da karrera bat oparitzen ekipo uelturrak, dana borrokatzen dute, nik uste ba, hori izan dela ere ba, pandemiaren emaitza batez, karrera guztiak azkenekoa izan daitezkela eta ekipoek ez dute aukerarik pasatzen utzi nahi eta asko borrokatzen dira lasterketa guztia, baina bueno, guk ere borrokatu ingo ditugu eta intentzio horrekin korritzen dugu behiti. Azkenean ez du ez dezun, arremaldatzea oso zaila da, baina bueno, saiatu egiten gara beti ez. Txerrendularitzak dituen kauso hiletakoa da zurea, pasaren astean, Ipar Norbeian zinan, han bertan dagoen uda hotzarekin, ez da gure ditxarra ez egon, eta aste honetan bueltaziko duzu Burgosen eta Espainian iragarrita dagoen bero olatuarekin. Beldurra diozu aldaketa bortitzoni edo prestatuta zaudela uste duzu? Bai, bueno, batez ere Sierra Nevada, neho nintzanean ba hor aprotxatu nuen ez. Beroaren aklimatazio hori egiteko eta bueno, azkeneko bi aste hauetan zer galdu egingo nuen, baina bueno, imaginatzen dut zati handi bat mantendu egingo dutela. Igual lehenengo astean zehar bagehi gozatzen zait berriro bero hortara hitzea, baina bueno, goza pazientzi izate izango da, egunez egun jutea eta seguru gorputza bigarren asterako ja berora eginda dagoela betan. Buelta Burgosen hasiko da, erlojuaren kontrako etapa batekin. Zuri, hainbeste gustatzen zaizkizula erlojupekoak, imaginatzen gauza politen bat egiteko asmoarekin aterako zarela. Bueno, oso erlojupeko teknikoa da. Gaztelura jotzen gara igoera gogor batekin, eta ero jeitsi eta metas egitu handak dugu. Egia esan, oin arte ez da uelturreko erlojupeko hori egin, osea ez dakitzen izango da nire maila. Baina, bueno, dana ematera ateako era, jen oso txilendolari gaztea dode baita erlojupekoan oso ondo moldatzen direna, baina ba, oso egun nona izan da eta asko amestuta, ba, politi izango litzateke, ba, egun hortan maio txuri hartzea, ez? Eta aldeeten gehiena mantentzea, bi egun izango balira ere, baina, bueno, esate dizut. Ezakitea bentsi zin den ere maia gulturreko erlojupekotan eta ere oso segun hona izan behar nukela bat dira. Zein da helburua bueltan, ez dakit helburu zehatzik izango duzun edo pixkanaka golturrera eta horrelako lasterketa handi batera amoldatzea eta zure tokia bilatzea gero helburuak elortzeko? Bueno, bai, ni uste taldeak helburu oso zehatz badakala, dala etapan baten garaipena lortzea, ez? Eta ba, nire helburua da etapa garaipen horren partaide izatea. Bai, nik neuk lortzen saiatzea edo zenbait iesalitan beste taldekiden batekin sartzea eta beraiei aleten laguntza gehiena lortzea. Gero baita Lobatoren baza dakagu, sprintetan, hasi que berarekin lan egitea eta baza hori ere jokatzen saiatzea. Ba hori, pixka taldearen helburua betetzen laguntzea eta taldeak eskatzen duenan ba, partaia izatea. Kirol helburu eta zain badago gauza bat argi dagoena, batez ere gure belaunaldiaren zat maiot hori, darama zuen maiot hori laranja oso berezia da eta, bueno, txerrendularitzaz asko maite mindu ginean horrelako maiota zera ematen gizonak ba, gauza politak egiten ikustean. Orain zuen txanda da urrengo belaunaldiak maite mintza txarrendularitzarekin eta Euskadiko maiotarekin, ez? Nik uste ba, responsabilia handi bat dala, ez? Zortziko honen partizatea gure lehenengo Euskaltel berri honen lehenengo itzuli handia da eta
gure esku dago, ez? Ba, nora jo nahi dagoen pixka markatzea, hau izango era bide berri hau irekiko dutenak. Eta ba, oso gogotxo gode, presio hori edo pixu hori gainean ere nabaritzen dugu, baina pixu hori ba, motivazio bat da, osea, bultzatu egiten gaitu frenatu baino gehiago. Asi que, hori, oso gogotxo badeia azteko eta balanean, bueno, egindako lan horren emaitzak jasotzeko. Buelta zara dago, eta ez dakit nola planteatuta izango duzun, baina munduko eta Europako txapelketak hurbil daude, buelta eta gero, eta zuk lortuko duzun erritmoa buelta eta gero, nahiz eta seguru oso nekatuta aterako zarela, ba, bueno, World Tour erritmo batek asko lagundu zaitzake Europako eta munduko txapelketetan, 27koetan lehiatzeko aukera izango duzulako oraindik ere. Bueno, bai, azkenean hau baino lehenago zio Espainiko saritzarekin letualde horrean nintzen korritzen, eta hori esan ere oso sonorkitu nintzen, azkenean 9. bukatu nuen lasterketa horretan, eta, ba, klar, ilusio bat dala, ez? Espainiko saritzeko parte izatea bai mundialean eta bai european, uste, biak oso ondo moldatzen zizkiala, igoera motxeko hau dira, eta lasterketa oso gogorra egin gora, eta bat ez zu bezala ezuna. Nik uste bueltak ba, beste puntu bat emango dira, beste maila bat emango dira, eta ba, ilusio hondi izan behitzateke ba, bi lasterketa horiek disputatzen egotea. Baskarrik asko, Xabier Mikel, imaginatzen dut hauek, lehenengo pauso hauek edo lehenengo harri hauek izango direla ba, lasterketa edo ibilbide profesional baten hasiera besterik ez, hasieran gauso politak egiten zabiltza, baina bueno, pixkanaka boita hori izango da, ez? Ibilbide luze baten hasiera. Bueno, ba, duk esan ez duna, ez? Hau lehenengo pausa baina ez da. Hau oso etorkizunera begiragoen proiektu bat da, talde honek azten jarraitu nahi du, ez da honekin konformatuko. Eta ba, gure ilusia izango litzateke, ba, Euskaltel izan zena berriro izatea lortzea, berriro garaipen horiek bere ganatzea, geroz eta arrobiko txirrendulari gehiago ateratzen jutea eta ba, pixkat lehenu izan zenaren hori ba, izatea bueltatzea. Azkarrik asko Xabier Mikel zure denboragatik, sorte onena, nahiz eta badakigu energi sufritu beharko dezuela World Tour maila baten, baina zorionekoa gu berri bere Euskaltel Euskadi Espainiako bueltan eta World Tour karrera handi baten, hiru asteko itzuli handi baten dagoelako. Zorionak lortutako batik orain arte eta sorterik onena bueltan.